Gallardo eta Rubenek, Maite eta Migeli bezala, nondik datozen nengoak diren eta bar azalduko digute. Gero Oleg Errusiako lehki bat prestatuko digu. Ernesto berriz girako liburu baten helburua eta zertaz joan eta azkenik Gallardok Nikaraguako lehki bat irakurriko du. Leon, ni Oleg Zarakulov naiz, Ukrainakoa naiz eta 5 urteekin Donostiara etorri nintzen. Eta nik Erauz eskolan 6 urte daramat eta pozik nago. Nire jaiotako herria Kiev da, bere paisaia hotza, baina oso polita da. Hango jende aseria eta langilea. Hizkuntzak ukrainano eta errusoa dira. Nire herriko literaturara hurbiltzeko hemen aurkezten dizuet giro bat eta irakurriko dizuet errusos poema bat. Gustatuko zeitzuelako askoz. Nunca muy a ziliones bataiatzen nabigatzen. Milionen ocho contesiones, se fue el Pacífico. Jornaliu kasku gabai. Tam čujesatan, vješniku, Rusauka na bibliaksiji. Tam na jedan doroškak sljedenje vidanih idej. Избушка там на колих ножках стоит, без окон, без дверей. Там русский дух, там русью пахнет. И я там и мед я пил. У моря видел, жил зеленый. Под ним сидел, и кот ученый мне свои сказки говорил. Одну я помню, сказку эту я поведаю теперь всему свету. Boliviako naiz eta Donostiarra zazpiotekin etorri nintzen. Gure eskolan 4 urte daramat eta ni oso pozik etortzen naiz. Nire jaiotako herria Santa Cruz da, bere pasaia berdea da, jendea oso laia eta hango hizkuntzeak quechua eta gaztelania dira. Gure eskolako liburutegian nire herria ezagutzeko gida bat dagoela esan behar dizuet. Hau da munduko pasaiak, bilduma eta leak Bolivia du izena. Hemen aurkezten dizkizu liburu bat, Bolivia Ñuku Cesaria eta zertan dijoan irakurriko dizuet. Boliviako herri bat da, kultura, leyenda, kondairak, ospakizunak, ohiturak, festak eta gastronomia erakusten dizkigu. Liburuaren helburu aniztasunaren aldeko apustua da, kultura ezberdinak. Elkarbizitzea, ezagutzea eta errespetatzea. Hori dela eta irakurtzera gonbidatzen zaituzte. Besterik gabe, eskerrik asko. Hola, soy Gallardo. El año pasado vine de Nicaragua a vivir a Donosti. Desde entonces estudio en Catalina de Erazo. Me gustaría leer este poema que sale en un libro sobre Nicaragua. Me gustaría leeros el poema de Nicaragua. Con un pedazo de cielo mi Nicaragua se formó. Por eso es lindo este suelo, el suelo donde nací yo. Sus lagos son serenatas, maravilloso talismán. Son 2 leyendas de plata, el Cociborca y el Solotlán. Qué linda, linda es Nicaragua, bendita de mi corazón. Si en la tierra, en todo el continente, hermosa y valiente, esa es mi nación. Soy puro pionero nicaragüense por gracia de Dios. Gracias.
beti muda da, beti berba dago. Orain dela urte eta erdi Euskadira etorri nintzen, eta Donostian bizi naiz. Oso pozik nago, iaz Katalin oso eskola ikastera etorri nintzen. Kolonbiako hizkuntza gaztelania da. Kolonbiari buruzko gida bat aurkeztuko ditut. Kulturaren eguna bukatu da jada. Espero dugu saio gustatu izango. Bukatzeko ikastetxeko zuzendariak eta liburutegiko arduradunak zerbait esan nahi dute. Bueno, bukatzeko aktibitate honetan parte hartu dutenei eskerrak eman nahi diegu, batez ere Rakeli, bi japoniarri eta Jorlori. Etorri mesedez, etorri. Venga. Etorri mesedez. Thank you so much. It was a wonderful history. We enjoyed it. These flowers are for you. Thank you very much. Eskerrik asko.